Kaixo, bideo honetan uraren kalitatea neurtzeko esperimentu bat aurkeztuko dizuet. Horretarako, egunerokoan, edateko, te bat egiteko erabiltzen dugun ura aztertuko dugu. Esperimentu honetan TDS sentsorea beharko dugu. Honek uretako solido kopurua neurtuko digu. Geroz eta solido kopuru handiagoa izan, orduan eta kalitate okerragokoa izango da ura. Sentsore honek bi zati ditu. Alde batetik uretan sartu beharreko muturra. Muturro hori sentsore lanetan arituko da. Bestetik Arduinora konektatzen den zatia. Arduinoa beti bezala pila euskarriarekin elikatuko dugu. Sentsoreak 3 irteera ditu, eta koloretako kablen bitartez honela antolatuko ditugu. Beltza lur hartunera. Gorria elikatzeaz arduratuko da. Azkenik berdea, datuak transmititzeaz arduratuko da eta A batera konektatuko dugu. Era honetan, sentsorearekin TDS-a, hau da, disolbatutako solidoen osotasuna neurtuko dugu. Eta Arduino Cloud pantailan ikusteko aukera izango dugu. Lortutako datuak munduko osasun erakundeak gomendatutako parametroekin alderatuko ditugu. Eta horrela jakingo dugu ea aztertutako uraren kalitatea ona den ala kaltegarria den gure osasunarentzat. Adibidez guk Donostiako ura hartu dugu. Eta honek 120 TDS-ko neurria duela jakin dugu. Hortaz, uroren kalitatea osasuntsua dela esan daiteke, izan ere 300 iritsi arte horrela identifikatu daitezke ura hauek. Hala ere, esperimentuarekin jarraitzeko uro horri lixiba pixka bat bota diogu. Horrela, momentu batetik bestera, 120 TDS-ko neurri hori 1500era pasada. Beraz, esan dezakegu ur hori ez dela osasuntsua edateko. Hori izan da dena, orain zuei gauza bera egitera animatzen dizuegu. Hartu ezazue zuen etxeko ura, herriko plazan dagoen iturriaren ura, dena delakoa. Eta hasi zaitezte uraren kalitatea neurtzen. Presta bete hasteko? Has zaitezte.